Dakizuen bezala, 15 urte betetzen ari da Antxeta Irratia, eta urte hurren kanpainaren barruan, guk ere mahai gainean jarri nahi izan dugu irrati libre bezala erabakitze eskubidearen inguruko debatea edo galdera eta zalantzak. Eta horretarako batzuetan inbidiaz begiratu dugun Kataluniako bi gonbidatu ekarri ditugu, gure esku dago ordezkari batekin batera, beraz, Sumateko kidea da Paco Martínez, Zelain Nikolas gure esku dago ordezkaria, eta Jordi Sánchez ANC-ko kidea. Horran lehenengo galdera batzuk pausatuko dizkiegu hemendik, eta gero ere noski ukiko dugu tartea zuen galderei erantzuteko, eta horretarako eskua altxa, eta Beñat lankideak pasako izkizue mikrofonoak. Hizkuntzari dagokienez, berrespetatu dugu bakoitzak bere hizkuntzan hitz egin ahal izatea, orduan Zelaik euskaraz egingo du, baina beste biek katalanez. Orduan horregatik dauzkazue kaskoak, lehenengo kanala da gazteleraz eta bigarrena euskaraz. Eta hasi baino lehen, Hondarribiako udaletxeari ere eskerrak eman barrezkiogu, Antxeta Irrati bezala, azpiegitura usteagatik beste behin ere. Ongi etorria hiruei, mil esker etortzeagatik, eta katalanek uste dut lehenengo aldia dutela Hondarribian, eta esan digute gustatu zaiela. Ondo hasi gara orduan. Eta, lehenengo galdera izango da bakoitzari banan-bana, modu laburrean bada ere, norberak ordezkatzen duen mugimendua aurkeztea. Nondi zatozen, eta momentu honetan zertan ari zareten, Jordi da ANC-ko kidea, eta hasiko zara. Molt bé, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Oso pozik nago, hemen nagoelako parte hartzen, esperientzia berri honetan parte hartzen. Irrati libre eta komunitario baten esperientzia honetan parte hartzen. Horrek adierazten du kultura ulertzeko beste modu bat dugula, askoz ere zeharkakoagoa, beti gorakoa, beraz zorionak esperientzia horrengatik. Katalunian ere badago kultura, telebista eta irrati libreen kultura oparoa, beraz ondo dago esperientzia partekatzea. Asamblea Nazionala elkarte bada, duela 4 urte sortutakoa. 2012 urtean hain zuzen ere. Aldi honetan, denbora labur honetan, 4 urte hauetan, denbora ez da oso luzea, 4 urte hauetan lortu dugu eragin politiko oso handia izatea gizarte zibilaren partetik, behar bada handiena, izan den inoiz, izan den eraginik handiena. Duela 4 urte agenda politikoa ikaragarri aldatu da Katalunian. Partidu alderdi sistema guztiz aldatuta gelditu da, eraldatuta gelditu da urte hauetan. Eta Katalunian 4 urte hauetan egin den kontakizun politikoa, relato politikoa oinarritu eginda. Behar jakin batean, hau da, errepublika berri bat sortu behar dugu, estatu berri bat, estatu katalan berri bat, erabakitzeko eskubidearen egikaritzan oinarrituta. Hau da, kontutan hartuz herritarren borondate demokratikoa, horrek erabaki behar duela, hain zuzen ere herrialdearen etorkizuna. Hau da, gaur egungo sistemak ezartzen dituen mugen gainetik, hau da, konstituzioa, autonomia estatutua eta muga horien gainetik gertatu behar du. Asamblea 2012an sortu zen esan dudan bezala. Izenak adierazten duen bezala, erakunde asamblearioa da guztiz. Duela astebete berriro hautatu ninduten asambleako presidente izateko. Baina asambleak ez du eginkizun ejekutibo berezirik, hau da, presidentetzak ez du eginkizun ejekutibo berezirik horretan. Ni bozeramaile hutsa naiz eta hori da nire eginkizun nagusia bozeramailea izatea. Asamblea, diodan bezala, 40.000 bazkide ditu. Ez dira militanteak, guk bazkide deitzen ditugu, sozio deitzen ditugu.
simpatitzants, 80.000 jarraitzaile edo zale, col·laboren amb l'Assemblea, però que no hau da, estan bai cotitzant bazkideak amb eta el baita nostre ANS-ekin kolaboratzen dutenak, baina kotizatzen ez dutenak diru aldetik. Ze 40.000 bazkide, hoiek kotizatu egiten dute. Eta presentzia dugu lurralde osoan, Katalunia osoan. Guk 600 nukleo edo gune organizatuetan dugu presentzia Katalunia osoan barrena. Esate baterako, Kataluniako printzerriak gaur egun 957 udalerri ditu. Beraz, gure lurralde presentzia oso handia da, oso garrantzitsua da. Bestalde, asambleak ere badu presentzia simbolikoagoa, baina garrantzitsua aldi berean, on hi resideix una colònia herrialde askotan non Kataluniako kolonia bat dagoen eta erabaki dutenak antolatzea hemen esate baterako Euskadiko Asamblea Nazionaleko kideak gaude gaur egun hemen. Gure kide hauek lan egiten dute Euskal Herrian, guk egiten dugu lana sustatzeko. Gure asamblea sortu zenean, 2012 urtean, bere egin zuen asambleak 2007-tik 2010-erako egindako lana bere egin zuen. Hau da, guk horri deitzen diegu egin ziren galdeketa, herritarren galdeketak. Badakite Euskal Herrian konsulta edo galdeketa horiekin hasiko zaretela eta datorren asteburuan egongo dela lehen galdeketa txanda. Eta hori azpimarratu nahi dut, ze ezingo genuke ulertu asamblearen jaiotza 2012 urtean, ez ba genu kontuan hartuko jadanik bazagoela mugimendu herritar oso antolatua udalerrietan. Han erabaki baizen 2000ko hamarkadan erabakitzeko eskubidea aldarrikatzea. Hau da, urnak atera eta herritarrei eskatu independentziaren alde edo aurka botatzea. Beraz, mugimendu hori zabaltzen joan zen, eta mugimendua zabaltzen joan zen udaletxearen nolabaiteko laguntzarekin edo babesarekin. Eta azkenean mobilizazio bikain bat sortu zen. 1 milioi bat lagunengana iritsi zen mobilizazioa. Eta 1 milioi bat lagunek eman bat zuten botoa. Katalunian 7 milioi terdi biztanle ditu Kataluniak. Eta konsulta autoantolatuak 3 urtean zehar, zabalduz joan ziren lurralde osoan zehar. Eta azkenean 1 milioi bat lagunek eman zuten botoa. Zailagoa izan zen Bartzelonan antolatzea, galdeketa hau antolatzea. Aldiaren amaierako utzi zen, hain zuzen ere 2010ko apirilaren 10ean antolatu ziren konsultak hiri nagusietan, batez ere Bartzelonan. Eta gure harridurarako, naiz eta beldurrez egon, edo beldurra izan, Bartzelonako mobilizazioa ere oso handia izan zen. Eta nik agerian jarri nuen, bazegoela arazo politiko bat batzita ez zegoena. Hau da, jendeak nahi zuen aurre egin mugimenduari herritarren partaidetzan oinarrituz. Eta gatazka historikori ebazteko Espainiako estatuaren eta Kataluniaren artean. Eta zeren bitartez, urnen bitartez modu demokratiko batean. Une horretatik aurrera, Katalunian oso bizkor, hainbat gertakizun izan ziren. Lehenengoa eta importanteena izan zen, Auzitegi Konstituzionalaren epaia Kataluniako autonomia estatutuaren aurka berretsia izan zena erreferendum baten bitartez. Horrek asaldura eta haserre handia sortu zuen herritarren artean eta lehen manifestaldi bat izan zen 2010ko udan. Eta manifestazio horretan 100.000 lagun bildu ziren protesta egiteko Auzitegi Konstituzionalaren epai horren aurrean. Eta une horretatik aurrera, konsultak egin ondoren, konsulten arrakastaren ondoren, eta mobilizazioa egin ondoren, Auzitegi Konstituzionalaren aurka, 2010ko uztailaren 10ean, une horretatik aurrera, egituratu zen gaur egun ezagutzen dugun Asamblea Nazional Katalan hori. Lehen harridura izan zen,
diadaren deialdia, irailaren 11an, oihartzun ikaragarria izan zuen, ikaragarrizko erantzuna izan zuen. 1,5 lagun atera ziren kalera irailaren 11an 2012 urtean. Hortik aurrera gauzak gero eta gehiago gertatu ziren, gertakariak ugalduz joan ziren. Asamblearen exigentzia zen eta Kataluniako klase politikaren eskakizuna zen, gizarte zibilak egindako eskakizun horrek erakundetatik aurrera eramatea. Eta horrek nolabait legealdiaren disoluzioak ekarri zuen eta hauteskunde berriak egitea. Konpromiso jakin batekin alderdi politiko soberanisten aldetik. Hau da, konpromiso bat. Konsulta legal bat planteatu beharra zegoela. Eta konsulta horiek esparru legalaren barruan egon bertzuela, Espainiako esparru legalaren barruan. Orduan gertatu ziren 2012ko hauteskundeak eta gehiengo parlamentario oso potente bat sortu zen, Convergencia Democrática Esquerra Republicana, las FOPak, Iniciativa por Cataluña, eta lehen une batean ere Kataluniako sozialisten alderdia. Denak ziren erabakitzeko eskubideren aldekoak eta denak nahi zuten konsulta legal bat antolatu. Orduan konturatzen ginen jadanik eta frogatu egintzen gainera Espainiako estatuak uko egingo ziola konsulta honi etziola legezko biderik emango. Horrek ondorioz ekarri zuen urrengo 2 urteetan, 2012, 2013 eta 2014 urtean, tentsio politikoak izan ziren eta haien ondorioz alderdi sozialistak utzi egin zuen konsultaren aldeko blokea. Espainiako estatuak uko egin zuen konsulta antolatzeko aukerari uko egin zion estatuak espainolak eta 2014ko azaroan erabaki zen aurrera eramango zela konsulta bat. Espainiak aitortzen ez zuenez, edo errekonizitzen ez zuenez, orduan konsulta horrek erronka jo zion estatuari, baina erabat sinetsita zeuden herritarrek sortutakoa zen, eragindakoa zen, 2 milioi lagunek baino gehiago parte hartu zuten konsulta horretan. Une oso garrantzitsua izan zen, hau da, erabakitzeko eskubidearen kontsentsuaren inguruan. Azpimarratu nahi dut, ze hori izan zen puntu gorena, gailurra, prozesu politiko horren punturik nagusia. Independentziaren aldekoak eta Estatu Federalen aldekoek akordio bat egin zuten konsulta egikaritzeko, eta kontsentsu puntua zen galdera bikoitza egitea, galdeketa horretan. Lehenengoa zen, ados zaude Katalunia estatu bat izatea, eta baietz esan ezkero, bigarren galdera zen. Nahi alduzu, baiezkoa esan ezkero, nahi alduzu, estatu hau independentea izan dadin, eta orduan, zegoen aukera bat lehenengoari ezetz ematea, bai esatea, eta bai eta ez esatea. 2 milioi lagunen artean, 400.000 esan zuten, botoa eman zuten, esan ez bai eta gero ez. Bai lehenengoari eta ez bigarrenari. Beraz, konsulta ez independentista bat zen, baizik eta erabakitzeko eskubideren alde. Eta horrek legitimitate ikaragarria eman zion konsultari. 80% independentziaren alde eman zuen botoa, eta 20% eman zuen formula federalago baten aldeko botoa Espainiarekin batera, baina Espainiak ez zuen galdeketa antolatzea onartu eta une horretatik aurrera ANC hauteskundeak irabazi nahi izan zituen aukera independentista batetik. Parlamentuan une horretara arte oraindik ez zegoen gehiengorik. Ez zegoen independentziaren aldeko gehiengorik baizik eta erabakitzeko eskubideren aldeko gehiengoa. Beraz oso garrantzitsua zen erakundeak irabaztea, gobernua eta parlamentua ere irabaztea. Hori izan zen
irailaren 27ko hauteskundeen helburu nagusia. Eta hor sortu zen jauzi hori, eman zen jauzi hori. Hau da, herritarren kontsultak erabakitzeko eskubidea, mobilizazioa eta asamblearen jaiotza edo sorrera kontsulta bat lortu ahal izateko. Hau da, erakundeek antolatutako kontsulta egiteko estatuak debekatu zuen, kontsulta bat egin zen ondoren, eta geroago helburua izan zen erakundeak gure ganatzea, irabaztea. Eta orduan, joan den azaroan, hauteskunde plebiszitarioak egin ziren, eta lehen aldiz gehiengo absoluto bat lortu zen, independentista bat sortu zen gobernuan, agenda independentista argi batekin. Eta gaur egun, fase hori, fase honek, 2016ko neguan burutuko dena, helburua izango da prozesu hau burutzea, bere amaierara eramatea. Eta aukeretako bat, da berriz ere, berreskuratzea kontsulta baten ideia, referendum baten ideia. Baina alde oso importante batekin. Hau da, Espainiako estatuak onartzen baldin badu elkarrizketa bat, erreferendum bat egiteko legaltasun espainolaren barruan, hori izango litzateke benetak genukeena, optimoena, baina ez badu onartzen aukeretako bat da Generalitatak antolatzea kontsulta alde batekoa, eragin lotesleekin, efektu lotesleekin, vinkulanteekin, erabakitzeko zen izan behar duen Kataluniako etorkizun politikoa. Beraz, oso argi dugu prozesu honek bukatu egin behar duela urnetan aginte demokratiko batekin. Uste dugu erreferenduma dela tresnarik onena esateko edo erabakitzeko Kataluniako etorkizuna. Eta eztabaida politikoak datozen hilabetetan badakigu intentsitate handikoa izango dela. Hemen utziko dugu oraingoz eta gero nahi baduzue harago joango gara. Egituko dugu Pakorekin, baina Pako Jordik hainongi egin du prozesu guztia eta testu ingurua kokatu, behar bada azaluko zeniguke zer den sumate, ze ekarpen egiten dio sumate bezalako elkartke batek Kataluniako prozesuari? Mila esker gonbidapenagatik, eskerrak hemen egoteagatik, gu entzuten, Pako Martinez dut izena, Madrilen jaiotako katalan bat naiz, eta hain zuzen ere, uste dut, hori dela sumateren arrazoia, ni ados nago izen horrekin, Jordik esan duenarekin, segimendua egin dugu, gu ez gaude kompetentzian inondik inora ere, gertatzen dena da, une jakin batean, interes oso handia zegoen, topiko bat, errealitate bihurtua, hau da, Katalunia bi gizarte bihurtu nahi zituena. Baita ere, esan dute gizarte gehiago sortu daitezkela, askoz ere zatiketa gehiago egon daitezkela. Jatorri katalana duen gizartean, eta kapotikan etorritako guztietan konturatu zaitezen, 50, 60, hamarkadetan, Kataluniara iritsi zirela Espainiako beste toki batzuetatik 2.800.000 pertsona. Ia Euskal Herriko populazioa. Hau da, jendea integratu zen, batzuk bizkor integratu ziren, beste batzuk gutxiago, niri adibidez jende aurrean katalanez hitz egitea, kosta egiten zain, nik katalana hitz egiten dut, eta pertsona talde batez ere, Espainiar jatorria zuena, hasi zen biltzen, elkartzen, hauteskundeak egiten, bilarak egiten udalerrietan, pentsamolde askotako jendea zegoen, demokratak zirenak uste zuten defenditu egin behar zutela, borroka egin behar zutela horren alde, autodeterminazioaren eskubideren alde, demokratak zirenen aldetik, autodeterminazio eskubideak definitu egin beharra zegoela, beste batzuk erabakitzeko eskubideren alde, eta gero bazeuden beste batzuk, gehiengoak zirenak, Errepublika Katalanaren alde zeudenak, hau da, estatu katalan bat sortzearen alde, eta gainera,
eroso sendituko zirenak beren gaztelaniarekin. Normalean zure ama hizkuntza oso garrantzitsua da, pertsona batentzat oso garrantzitsua da. Eta denok nahi dugu gure ama hizkuntza errespeta diezaguten, eta beraz gaztelania hitz egiten dugu noi ere bai. Beraz orduan hasi ginen pentsatzen gure jendearen gana hurbiltzeko modua izan zitekela gaztelania hitz egitea, esaten dute jendeak ulertzen duen hizkuntza bat hitz egiten duzunean, orduan burura iristen zaiola, baina bere ama hizkuntzan egiten baldin badiozu bihotzera iristen zaiola pertsonari. Nik benetan nire burua aditzera ematen dut hobekien gaztelaniaz. Kostatu egiten zait bihotzetik katalanez hitz egitea. Nire emazteak ez dit inoiz esan, ez dit inoiz te quiero esan, te estimo esan dit katalanez. Montserrat du izena, bera katalana da, peto-petoa. Eta inoiz ez dit te quiero esan, eta haserratzen danean katalanez egiten diterreta eta ez gaztelaniaz. Beraz, guk dugun txip bada, eta asko zerrebeto sartzen zego gura maizkuntza. Positiboa izango zela pentsatu genuen, lanean arregikera zentzu horretan, eta sartu nahi dugu auzo jakinetan non behar bada asambleari kostatu egin zaion sartzea. Guri ere kostatu egiten zaigu toki jakin batzuetan sartzea, baina erraxago sartzen gara. Sartzen gara, inorak estaladik erabili gabe, sartzen gara aurrez aurre, sartzen gara esan ez guk ez diogula gure Espainiako nazionalitateari uko egingo, absurdo bat izango litzateke. Bi herritartasunak izan badezakegu zergatik utziko dugu gure herritartasun espainola. Segurenez normalean norbaitek utziko luke bere naziotasuna, bere Espainia herritartasuna. Eta horren niko komentzitzen ditu toki horietan, ze ez dute mehatxua sentitzen, ez dute sentitzen bere idiosinkrasia galduko dutela, bere kultura galduko dutela, bere hizkuntza galduko dutela, ze gaztelania hitz egiten jarretuko dute, eta ez dute sentitzen egotzi egingo ditugula. Egia esan, gaur egun ja ez daude kainoiak, baina telebista hor dago. Katalunian dugun beste arazoetako bat, ez mundu guztia, baina badagoela gehiengo handi bat, jende honen artean ez duena TV3 ikusten, TV3 ikusten, ez dute beraiena dela sentitzen. Zuk hori galdetzen duzu eta jendeak ez du TV3 ikusten. Jendeak ikusten du Telecinco, edo La Sexta, edo ikusten du Antena 3, eta hor bombardatu egiten dituzte. Ez dituzte gaur egun, etxeak ez du kainoik erabiltzen gaur egun, komunikabideak erabiltzen dituzte, eta komunikabideak ekaragarriak dira. Edo zein ez da bai da zentzu horretan, telebista espainoletan agertzen dena, inork ez du prozesua defenditzen, irainak besterik ez ditugu entzuten. Beraz guk sumate sortu genuenean, eta gure web horria sortu genuenean, irain handiak eta mehatxu handiak entzuten ditugu, eta eriotza mehatxuak ere entzun ditugu. Traidore deitzen gaituzte, esaten digute, esaldu egin dugula Espainia, eta denetatik esaten digute, traidore batzu gehala, azken batean. Eta, ez dituzte armak erabiltzen gaur egun, baina bai badituzte bitartekoa guri eraso egiteko. Beraz, une honetan, nola gaude? Une honetan, pentsa, noraino iristen garen lankidetza izatea Asamblea Nazionalarekin. Nik sumatea zitatez gainera jubilaten sektorialeko parte naiz. Hau da, gai garrantzitsuena da, gaur egune ezezkoek adibidez erretiroarekin mehatxatzen gaituzte edo horrekiko beldurra sortzen nahi dute. Pentsatu gabe, hitzarmen asko sinatu dituztela pertsona guztien erretiroa ordaintzeko. Erretiroak ez dira nazionalitate baten jabegoa. Beraz, herritar guztiek dute pentsioa kobratzeko eskubidea gizarte segurantzaren aldetik, guk bizitza osoan kotizatu dugu Espainiako gizarte segurantzan beraz mundu guztiak du eskubidea, eta haiek dute bete beharra guri ordaintzeko, baina bai esango dizuet, guk Kataluniak egin dituen bide horrietan, asmoa da, Kataluniak ordaindu egingo dituela erretiro pentsio, edo pentsioak Errepublika Katalanean bizigaren guztioi. Hau da, gu ez gara filo, Espainiak
Espainia gai izango denik erretiro sariak ordaintzeko baita Espainian daudenei ere. Beraz, hemen asmo hori da. Une honetan, esatea, Espainiatik alde egiten badugu, pentsioa galduko dugula, beldur hori nahiko errotu da adineko pertsonen artean. Hau da, pentsiotik bizi den jenderen artean. Que creen que pueden pensar. Eta ere gazten artean, pentsatzen baldin badute, pentsatzen bai dezakete, etorkizunean ez dutela kobratuko. Horrek kalte handia egin digu, eta kolaborazioa esan dudana, ni asambleako jubilatuen sektorean nagoenez, batzuetan esaten digute, aizu, bidali norbait gaztelania, ze publiko asko etorriko da gaztelania duna, gonbidatu dugulako ez dakize fabrika o ez dakize enpresa. Beraz, badago kolaborazio jakin bat. Eta ez gara sortu asambleari kompetentzia egiteko, inondik inora ere, baizik eta bat egiteko eta metatzeko prozesuan, indarrak metatzeko. Gero galderetan, gure organizazioa ez da asamblea bezalakoa. Gure organizazioa pobreagoa da, eskualdeka antolatu gara, ez dugu jende nahikorik udalerrika antolatzeko, ez gaude eskualde guztietan, normalean bik edo berga edo eskualdetan, eskualdea oso katalana den tokietan kostatu egiten zaigu sumate taldea egituratzea, baina normalean presentzia dugu Bartzelonako gerrikoan. Hor bait daude gaztelania dun gehienak edo espainiar jatorria dutenak, katalana hitz egiten dutenak, eta gero presentzia desente dugu esate baterako Bartzelonako gerrikoan inguruan aldirietan, Bartzelonako aldiri industrialean. Kostatu egiten zaigu asko, baina asambleak lagundu egiten dugu. Eta funtsezkoa da asambleak eskaintzen digun laguntza. Guk antolatzen ditugun solasaldi gehienetan, edo hizketaldi gehienetan, eskualde hauetan, prestatu egiten dizkigu asambleak, eta asambleak eskatzen dizkigu. Sumate gisa eskatzen dugu, eta gaztelaniaz joaten gara bilara horietara. Eta galdera gehiago egin nahi badidazue, ez gehiagi luzatuko orain, ze Jordi kontatu duena, guk babestu egiten dugu, eta gero nahi baduzue galderak egin, eta eskerrak entzuteagatik. Zela izurekin segituko dugu, eta zuri ere gure esku dago zer den esplikatzea baino, hemen pentsatzen du gehiengoak badakiela etxekoa zarenez. Galdera litzateke, datorren astebukaeran galdeketak hasiko dira hainbat herritan, gure eskualdean galdeketarik ez dago, baina ekainaren 12an badaukagu eskualde mailako hitzordu bat, eta Jordik aipatu du behintzat, han egin batean batasun politikoa badagoela. Euskal Herrian batasun hori kasu puntual batzutan gertatzen da, adibidez Nafarroan gaur egun gobernuan, batzuk ados jarri dira gobernatzeko, baina instituzioetatik kanpoko batasunik ez dago. Eta gizarte zibila ere ez dakite Katalunian bezain aktibo ote dagoen Euskal Herrian, zuk nola ikusten duzu posible hemengo prozesua? Lehen bizi eskerrik asko benetan gonbidapenagatik eta plazerrutza zuekin egotea. Partekatzen duzuelako hain zuzen ere gure esku dagok zabaldu nahi duen filosofia, elkarrekin egiteko gaitasun hori eta libre pentsatzeko gaitasun hori, ez? Eta plazer handi bada Jordirekin eta Pakorekin egotea, egon nintzen beraiekin Euskal Etxean, duela urtebete, eta haiekin egoten garenean beti daukagu zer ikasi eta aplikatzen edo saiatzen gara, ez? Geure realitatea diferentea dela kontuan hartuta, eta galderari erantzunez, gure esku dagok iaz aipatu zuen erabakiaren aroan bizi garela, ez? Baina batzutan ematen du leloa botatzen dugula, eta gero atzean zer gogo eta zein gogo eta dagoen edo ere, batzutan ez daukagu gaitasunik esplikatzeko, edo gure esku dagoen lanean ari garenok jabetzen gara Euskal Herria bizi duela momentu historiko oso berezi bat. Eta 3 eremutan banatuta dagoen herri honetan, 3etan dagoela demokrazia gehiago lortzeko gogoa, asmoa eta gehiengoak. Az gaitezen Ipar Euskal Herritik, lehen aldiz, demokratizazio prozesu baten ondorioz, herritarrak aldunduta lortu dute
egituratze propio bat, herri elkargo propio bat. Nafarroan, badira aldaketa oso garrantzitsua gertatu da, gobernu berri bat dago, eta demokrazian sakontzeko borondate argiarekin. Eta aniztasuna kudeatzeko determinazioarekin. Eta EAN, esan dezakegu, badagoela erabakitzeko eskubideen aldeko 80% dago alde. Herritarrak gaude erabakitzeko eskubideen alde. Kontua da, egoera hori, hortatik atera daiteke lehenengo ondorioa da Euskal Herria burujabetza prozesu batean murgilduta dago. Katalunian egon daiteken bezala. Guri ez zaigu gustatzen eta hori ere saiatzen gara irudikatzen, eta uste irudikatzen dugula. Gure esku dago sortzen da 2013 urtean. Baina 2013 urtean ez da sortzen berez. Sortzen da aurretik hainbat eragile, hainbat talde, hainbat lan irudikatu duguna nazioen munduan, baina hori adibidetxo bat da, ez? Aurreko urteetan eta aurreko mendeetan egindan lana askatasunaen alde, zenbat abesti dauden Euskal Herrian askatasuna aldarrikatzen, ez? Askatasuna alde eta erabakiak Euskal Herritarrok har ditzagun horren aldeko lana. Gure esku dago 2013 urtean, kontestu oso aldeko batean, ikusita Kataluniak erabakitzeko bidea ja jorratzen eta kudeatzen hasiko zela, ez bakarrik aldarrikatzen, baizik eta urrats sendoak emango zituela, eta Eskozian ere erabaki egingo zutela, sortzen da, ingurumari horretan sortzen da gure esku dago, eta azten gara konturatzen herritarrok daukagun garrantzia. Ordura arte, mezua zen, ezin dugu elkarrekin gauzak egin, alderrek egin behar dute, zer egingo dut nik. Eta gu konturatzen gara ez, herritarrok, eta hori Kataluniatik eta Eskoziatik ikasi dugu, herritarrok daukagula sekulako ekarpena egiteko aukera. Uste duguna, baina askoz handiagoa. Eta baditugula tresnak, eta tresnak dira gure eskubideak, eskubide batzuk ditugu, ez dieguna garrantzirik ematen, da adierazpen askatasuna, beti azpimarratzen dugu urratu egiten denean. Baina, ez gara jabetzen askotan eskubide hori badugula, eta erabiltzeko bide bat badugula. Gero batzutan, zigizaga egin behar da, ez? Guk nahi dugun bezala erabiltzeko, baina badauzkagula, erabakitzeko eskubidea adierazpen askatasuna, elkartzeko, biltzeko, eta gai publikoetan parte hartzeko eskubide horiekin, hori oso tresna importanteak dira. Eta horien bitartez ere egiten dugu, herri baten borondatea adirazi. Eta hor kokatzen ditugu herri galdeketak, eta hor kokatzen dugu gure eskudagok 2015an, azaroan, iazko azaroan, onartu zuen plangintza. Badakizue, planteatu dugula plangintza bat 2015-etik 2018-ra. Aurreko 2 urtetan urteko plangintza zen, gizakatean zer egin genuen, jabetu elkarrekin egin genezakela gauzak. Harrituta geratu ginen danok, zenolako arrakasta izan gendun. Baina arrokeria pur bat ere hor nabaritu zitzaigun, eta ez arrokerita, bebai esperientzia falta. Heldu ginenean gizakatera, hurrengoan zer egin behar genuen ez genekien, horri zuri baten aurrean topatu ginen. Horretaz, jabetuta zan genuen, hurrengo urtean zer egingo dugu, hartu genuen urte oso bat pentsatzeko, eta horiek izan ziren oialak. Oialekin eginen josten, eginen zabaltzen, pedagogia egiten, baina eginen pentsatzen. Eta antolatu egin ginen, eta zuetariko batzuk egon zineten, bizkarrezurra direlako bilera batzuk egin genituen. Eta hor pentsatu genuen, gure erabakitzeko eskubideak Euskal Herritarron partetik gure ekarpena nola egin dezakegu. Zein da Euskal Herritarron ibilbide horria erabakitzeko eskubideak kudeatzeko. Eta esan genuen, ehundu, adostu eta erabaki. Eta ez ditugu irudikatzen gainera, lehenengo ehundu behar dugu, gero adostu behar dugu, gero erabaki behar dugu. Ez, esaten dugu, 3 esparru dira, ehundu egin behar dugu, jarraitu behar dugu. Oraindik, hainbat jende ez daki zer den erabakitzeko eskubidea. Atzo aipatzen zidaten udaletxe batzuetako Bizkaiko batzuk, esaten zidaten, zela izgegu, badakigu egin duzuela jai batzuk, oso majoak zaetela, irriparrekin ibiltzen zaetela gora eta bera, baina ez dakigu oso ondo zer dan gure esku dago. Eta zer egin nahi duzuen. Bueno, oraindik esplikatu behar dugu, jarraitu behar dugu ehuntzen. Gero, adostu behar dugu, gaitasunak jarrera batzuk landu behar dira herri honetan. Badaukagu esperientzia bat, badaukagu historia bat,
Eta guk erabakitzeko eskubidea kudeatu nahi dugu demokratikoki. Lortu behar ditugu bozka emango duten pertsonak, eta horiek borondatez joango dira. Bakoitzak nahi duen proiekturako. Oraindik Euskal Herrian ez dago definituta. Burujabetza prozesu batean bagaude, baina ez dugu definitu zein dan urrengo urratsa. Ez dakigu izango dan independentzia, izango dan konfederalizazio, ez dakigu hori oraindik ez dago definituta. Baina bai urratsak eman nahi ditugula, erabakiak hemen hartu ditzakegun, eta Euskal Herritarron artean hartzeko. Eta horrek eskatzen digu adosteko gaitasun bat eta jarrera bat. Eta horretarako adierazpenak lantzen ibili gara urte osoan zehar. Eta azkenik erabaki. Erabakitzen dugunean, herri kontsultak egiten ditugunean, ehundu egiten dugu, zelortzen dugu gure filosofia, gure mezua eta gure ideiak zabaltzea, adosten dugu, ze adostu gabe ez dago modurik herri kontsultat egiteko, eta azkenik erabakitzen dugu. Beraz, ariketa praktiko horiek gaur egun martxan ditugu, baina martxan dugu ere adosteko fasea. Herrietan egiten ari diren eta zuek datorren astean egingo duzuena ere, adosteko gaitasun hori eta irudikatzeko, hau da, herritarrok badakigula adosten, beraz guk adosten baldin badakigu, nola gure beste tresna demokratikoak, gure borondate demokratikoa adierazteko beste tresna batzuk direla alderdi politikoak eta direla erakundeak, nola ez dira gai izango adosteko. Eta erabakitzen ikasten ari garela eta hasten ari gara. Ez dut esango dakigunik erabakitzen. Ze gero ere, igual aukera daukagu gero kontatzeko, ze esperientzia polita izan diren herri kontsultak eta zenbat ikasi dugun horren inguruan. Herri kontsultak danok lasai egoteko oso ondo doaz, ikaragarri ondo, ari dira lortzen konfiantza berri batzuk, sentsibilitate diferenteko jendearena, eta guk uste dugu parte hartze polita izango dela, eta ja egin dugun lanarekin, urte osoan ibili den jendearekin, egin diren ekintzekin eta ikasi dugun guztiarekin, bost bat atera dugu. Guazen ikustera ja oso ongi bat edo bikain bat ateratzen dugun, baina hori datorren asteburuan izango da. Politikoak ez dituzu aipatuzu, gizarte zibilaren presioarekin baduzu itxaropena gure esku dagon alderdiek segituko dutela? Hori izan zen Kataluniako esperientzia, dudari gabe, eta Euskal Herrian guk uste dugu, eta hori da ikasi duguna ere, asko ikasten gabiltza azken urteetan, eta asko ikertzen zer da burujabetza prozesu bat. Burujabetza prozesu bat da herri batek, monigote zuritsu horiek, alduntzen garela eta esaten dugula, gure etorkizuna guk erabakiko dugu. Guk ez dugu nahi berriro, orain arte bezala, ez Parisen eta ez Madrilen bulego itxi batean esatea zer izango garen eta nola antolatuko garen. Hori horrela izan da, burujabetza prozesu bat abian jartzeko alde bakarrekoa da. Eta hori, Holanda, ikerketak eta prozesuak beti dira alde bakarrekoak. Eta alde bakarrekoak nortzu dira herritarrak izan behar dute. Herritarrak delegatzen baldin badute, delegatzen dugun horiek ez daukate nahiko indar. Hori ikusi izan Ibarretxeren prozesuan. Bazegoen, alderdi bat eta indar bat. Eta Fede honez aritu ziren, eta egin izan zuten moduan Katalunian ere, egin zuten legebiltzarrak adostu zuen estatutu bat, eta Madrilela heldu eta zepilatu zuten. Ez badago herrian borondate eta determinazioa abiatzeko prozesua, gero gauza da abiatzea, eta hori herritarron esku dago, eta hori egin behar dugu, eta gure ardura da. Gero kudeaketan bilatu behar ditugu rolak, bilatu behar dugu herritarrok gure eskubideekin oraino heldu gaitezken, eta alderdi politikoek beste tresna batzuk dituzte. Eta nola txertatuko duten puzlean. Azkenean denok erabakia eta demokrazia gehiago lortzeko. Eta, hori, momentuz hori. Segituko dugu, Iruentzako galdera da, baina Pakorekin hasiko ginateke. Webgunean sartuta, Sumateren webgunean sartuta, uste dut zure testu bat dela eta jartzen du gutxi gora bera independentzia dela aukera bakarra Katalunian ongizate estatua berreskuratzeko, ez? Orduan, egoera ekonomikoa izan daiteke faktore bat abertzaletasuna edo nazionalismoa pizteko? Vamos a ver, yo no soy nacionalista. Ni ez naiz abertzalea, ni ez naiz nazionalista. Eta gainera, independentzia nahi dut. Independentzia nahi dut, ez
dut, aberri bat izan nahi dudalako. Nik nahi dut norvegiar, bere bizitzako segundo bat galtzen ez duena esaten norvegiarra dela. Ikusten dute eta norvegiarra dela. Ez du inolako zailtasunik. Egia esan, Katalunian gertatzen dena, Katalunian krisi ekonomikoa fuerteagoa da, askoz ere fuerteagoa da, gure generalitatea kudeatzaile bada. Kudeatzaile huts bat da, eskua jartzen du alde batean, Madridean ematen dutena jasotzeko, eta saiatzen da ahalik eta justuen banatzen beste aldean. Beraz, horregatik, pixka bat eskuin ezker gabiltzanean, ni erabat konturatzen naiz, generalitatean dagoen edozein gobernu ezker edo eskuinekoa izan, kudeatu egin behar du miseria. Guri ematen digun, Madrilek ematen digun miseria, hau da, Madrilek bueltatzen digun miseria. Hau da, guk ematen duguna, baina askoz ere gutxiago ematen digute, hau da, 16.000 milioi, Madrilek kendu egiten dugu, guri, eta ez digu itzultzen, eta itzultzen ez digu, baina, guk behar dugu diru hori, zen momentu batzuetan ezin ditugu botikak farmaziak ere ordaindu. Hau da, errezetak gure kontu ordaindu behar ditugu, eta gero kobratu Madriletik, boltatzen balin bat digute, sistema jakin bat erabiltzen dute, zuek ez duzte erabiltzen, baina FLA du izena, sistema bat, sigla da Fondo de Liquidación Autonómica gainea, ezin da hobeto adierazi, Fondo de Liquidación Autonómica du izena, funts hori asmatu dute, Montorok asmatutako, FLA hori da. Eta Montorok asmatu du, ze guk ezin dugu kanpoko merkatuetan sartu, guk gure balorazioa oso eskasa dugu kanpoaldean, beraz, guk laguntzaren bat lortzeko urteko asignazio horretan, Kataluniako jasotzen duena FLA horren bitartez da. Hau da, FLA hori Espainiako Estatu Zentralak duen erreserba bada. Eta hau beren gastuak ordaindu ezin dituen autonomietara ematen dute, defizitin gehiago handitzeko eta gure atentzioa deitzeko hemen arazoa dago. Gure egiten digute mailegu hori egiten dugu interesekin. Hau da, guk esate baterako behar balin baditugu 1.500 milioi gure zordunei ordaintzeko, gure hartzeko dunei ordaintzeko urte horretan, eskatu egiten dugu diogu FLAri. Eta orduan, interesak ordaindu behar dugu. Gu jadanik eman dugun diru batengatik, eta bueltatu ez den diru batetik, hau da, gure zergen interesak ere ordaindu behar ditugu. Hau da, gure Madridek ikendu dizkigulako. Beraz, zalantzarik ez dago, jende asko, eta nik esaten dudan jatorri espainiorreko jende asko apuntatu egiten da sumaten desesperatuta daudelako. Eta hori egiten dute, erabat sinetxeta daudelako, independentziarekin, edo independentzia dela aldaketaren alaba zuzena. Eta aldaketa egiteko modu egokiena Kataluniako independentziaren bitartez dela. Jordi? Guk uste dugu prozesu independentista izan dituela, bi gauzetan asmatu duela. Lehen esan dudan bezala lotu egin delako erabakitzeko eskubidearekin. Eta horrek estatua jartzen du soken kontra. Eta ikaragarri zailtzen du konbikzio demokratikoaren errelatu bat egitea Estatu Zentraletik jakitea gure etorkizuna jendearen borondateren esku dagoela, horrek ikaragarri zailtzen du Espainiako Estatuaren kontakizuna borondate horren aurka. Eta gaina uste dut horrek hori dela soken kontra jartzen duen gai bakarretako bat nazioarteko komunitatearen aurrean. Hau da, esatea Madriden kantzilleria guztietatik ibiltzea esanez Kataluniak independente izan nahi duela, oso erraza da solidaritatea jasotzea estatuen artean, hau da, lurralde batasuna mantentzeko. Baina eztabaida hori ez denean, batasun territoriala ez denean, baizik eta herritarren borondatea entzutea inork ukatzen duen ez duen gatazka baten aurrean, ze 100.000 pertsona atera gara kalera. Hori Madrilen ez da hain eroso hartzen. Ze Berlinen eta Parisen eta Londresen eta Washingtonen ez da oso ondo ulertzen, batez ere Eskoziaren aurrekaria ikusi ondoren eta beste aurrekari batzuk, Quebecen esate baterako. Hau da, 21. mendean, estatu bat, formalki demokratiko bat, nola uko egin diezaioken urnari gatazka bate bazteko. Eta guk hor dugu aukera bikaina. Eta beste aukera,
edo asmatu dugun beste puntu bat da Kataluniako eztabaida eta estatu berri bat lortzeko deialdia ez dela egin pentsamolde tradizionalista identitario baten bitartez, egin gaur egun Asamblea Nazionalen gauden askok eta prozesu soberanisten alde egiten dugun askok militantzia independentistik gatoz, 80ko hamarkadatik eta militantzia bat dugu hizkuntzaren eta kulturaren babesean eta hori eztabaida ezina da. Nik noski independentzia ere nahi dut, bermatu ahal izateko, etorkizun bat nire hizkuntzarentzat, baita ere berreskuratu ahal izateko ukatu egin zaidan historiaren parte bat eta hori ere nahi dut. Baina hori ez da ardatz nagusia. Hau da, horrek ez digu kontakizun kolektibo hori eraikitzen utzi, baizik eta batez ere babes soberanista sortu eginda zuk planteatu duzun horren aritik. Hau da, aukera hobeak sortu nahi direla gizarte justuago baten alde. Eta gaur egun babes oso handia dago, ez barkatu ez da hori, da ziurtasun oso handi bat dago. Hau da, Kataluniak ez badu lortzen estatu berri hori, Katalunia ez balin bada sortzen jaiotzen estatu berri bat bezala, Kataluniak orduan ez du margenik izango espazio bat berreskuratzeko, aurrera bide ekonomiko bat lortzeko, politika propioak egiteko, politika propio garbiak egiteko. Eta hori, edo horrek Katalunia jartzen du marko globalizatu jakin batean, hau da, dekadentzia prozesu baten barruan, endekaben prozesu batean. Katalunian badago konbentzimendu bat, hor askoz ere pedagogia gehiago egin behar da, hau da, gaur egun, duela hamarkada batzuk egin den politika Espainiako estatuaren aldetik horrek ondorio ikaragarriak izan ditu. Batez ere ongizatean eta jendearen ongizatean eguneroko bizitzan. 3 adibide jarriko dizkizuet ikusteko nola ikusten den Katalunian hori. Inbertsio falta azpiegituretan alde batetik. Ez bakarrik askoz ere inbertsio gutxiago daude konprometituak. Hau da, beharrezkoak, baina askoz ere inbertsio gutxiago daude kontuan hartu zein den zerga ekarpena. Eta baita ere kontuan hartuta estatutuak ze aurreikusten duen inbertsioetan. Baina gainera aurreikusita dauden inbertsioak legez estatuaren aldetik horiek bakarrik betetzen dira oso ehuneko txiki batean. Hau da, trenbide sarea, esate baterako, Katalunian, defizit oso handia dago trenbide sarean. Hau da, aurreikusi dena behar dena baina askoz ere gutxiagoa da. Azken 5 urtean 7% bakarrik beteta inbertsioan. Hori esan dezakezue, hori ere beste arlo batzuetan gertatzen da, baina 100.000 pertsonak baldin badituzu trenbide sarea erabiltzen dutenak, batetik bestera joateko, batez ere metropolia inguruan aldirietan baina egunero gainera atzerapenak daude, goraberak daude, aurreikusi egin behar dute, beste ordutegi bat erabili behar dutela, askoz ere denbora gehiago behar dute batetik bestera joateko garraioan. Eta horrek azkenean, barkatuko didazue, baina egundoko kabreoa sortzen du, egundoko aserroa sortzen du jendearen, jendeak ez du ulertzen. Horri erantzi egiten baldin badiogu, eguna joan, eguna etorri. Inbertsioak daudela abiadura handiko trenetan, inork erabiltzen ez dituenak, aireportuak esate baterako, non ez den aurreikusi 2045 hegazkin batera iritsiko denik, gero badaude beste inbertsio batzuk, aberats berrien politikak Espainiako estatuak askotan egin duena autonomia erkidego askoetan, interes ekonomiko hutsei erantzuteko eragile politiko jakin batzuentzat. Beraz, hor sortzen da ondoeza, haserrea eta independentziaren alde egitea. Bigarren gai funtsezkoa. Kataluniako instituzioek legeak onartzen dituztenean eta ahalegintzen direnean mekanismoak bilatzen pobreziaren aurka egiteko, desigualdadearen aurka egiteko, adibidez grabamen bat jarrita finantza erakundeetan, edo baita ere esate baterako Generalitat bezalako erakundeek ez dezan hornikuntza moztu elektrizitatea ordaindu ezin duten familientzat edo ura behar duten ura ez mozteko familientzat edo jarrera aktiboa dutenak kaleratzeak alokairua ordaindu ez duten familiak kalean gera ez daitezen edo hipoteka ordaindu ezin dutenak. Eta
legeak estatu zentralak onartutako lege hoien aurrean, asmoa da, auzitegi konstituzionalen aurka egitea, bazterkeria soziala ere horren aurka borrokatzea. Eta auzitegi konstituzionalak onartu egiten ditu baliabide horiek, eta lege horiek eten egiten ditu, eta hor mezu oso argia ematen da. Errepublika horrekin, pobreziaren aurka borroka egiteko lege horiek egongo lirateke, beraz beharrezkoa da urrats politiko bat egitea Errepublikaren alde. Igandean bihar, gaur bizkor joan behar dut, Zaragozan trenean, hegazkinik ere ez dago, Barcelona iristeko bihar mobilizazio bat dago UGT komisionek eta asambleak deitutako mobilizazio bat, KUP, Alderdi Sozialista, hirugarren sektoreko erakunde elkarte guztiak, auzitegi konstituzionalaren erabakien aurka. Bukatzen ari badira eskubide sozialak. Beraz, hau da gaur egun, Katalunian dagoen eztabaida politikoa. Hau da, erakundeak gizarte eskubideak murrizten ari dira. Eta hirugarren adibidea, eta bukatuko dut, gaur egun badira enpresak, multinazionalak, oso garrantzitsuak, esaten ari direnak, Katalunia utziko dutela edo ez dituzela inbertsioak egingo, ez prozesu independentisten gatik. Horrek ez baitu inoiz, horrek ez baititu inbertsioak eragotzi, hau da. Esaten dutenan esate baterako Tarragonako plantetan ez dugu inbertituko. Ze Tarragonan oso ingurune industrialen garrantzitsua dugu, arlo petromikikoan BAF, multinazional emanan batek esaten du ez joan egingo gara, ezin baitugu lehiatu, azpiegitura horiekin, ze ez baitugu trenbide sare egokirik, zabalera egokia duenik, edo esate baterako energia elektrikoaren faktura dakizuen bezala estatuak arautzen duena, eta beste Europako herrialdeak baina askoz ere handiagoa dena. Gaur egun baditugu errealitate batzuk, adibide batzuk besterik ez ditu jarri, baina asko daude, enpresa handia asko daude, esaten dutenak bagoaz hemendik, ze estatuak ez du betetzen bere eginkizuna. Bartzelonako portua, esate baterako, seguruenez, Txinako kapitalaren inbertsio handiena lortu du Bartzelona izan dadin, salgai txinatar edo asiako salgaien hartzailea. Beraz, arrazonagarriagoa da, su ez bitartez Bartzelona iristea eta ez Gibraltarretik segi eta Anberesea joatea. Ze arazo dugu Bartzelonako portuan, ez daudela, estatuak ez duela inbertitzen portuan trenbide konexioa egiteko eta salgaiak, portura iristen diren salgaiak Europarantzateratzeko. Eta mota horretako egoeraren aurrean gaude, jendeak ikusi egiten du eta begibistakoa da agrabio horiek direla edo izan direla oinarrizko gunea independentziaren alde egiteko eta Errepublika Katalan berria sortzeko, beraz begibistakoa da Errepublika berriaren imaginario kolektiboak neurri handi batean oinarritu egiten dela uste batean, hau da, bizi kalitatea, aukera Katalunian, kohesio soziala, ongizate estatu hau, bermatu egingo dela soilik gu gai baldin bagara gure baliabideak kudeatzeko. Euskal Herrian askotan abertzaletasuna identitate batekin lotua izan da, behintzat orain arte, orain egia da alderdi politiko batzuen partetik entzuten ari garela, ez? Ekonomia ere hobeto joango litzaigukela independiente bagina. Orduan, zure ustez ere Euskal Herrian buru jabetza prozesua abertzaletasun klasiko edo sentimentaletik haratago doa? Gure eskudagok sustatzen duena, hain zuzen ere da, burujabetza prozesuan parte hartzea herritar guztiak. Eta ariketa praktikoa herrikonsultetan daukagu. 16 urtetik haratagoko herritarrak bizi direnak bertan bozka eman dezakete. Beraz guk gure filosofiarekin ere ez aldarrikatzen bakarri baizik eta ariketan praktikan jartzen ari gara filosofia hori. Herri batek eraiki egiten da bertan bizi eta lan egiten duten pertsonengatik. Eta aberastasuna konplexua da, egia da, prozesu guzti hauek oso konplexuak dira, zailak dira, baina asmatzen direnean kudeatzen, eta hori da jarrerak horregaitik dira importanteak, asmatzen dugunean anistasun hori kudeatzen, emaitza askoz aberatzagoa da, askoz sendoagoa da.
Orduan, Euskal Herrian ere gertatzen dira, Katalunian gertatzen diren horrelako agrabioak, eta gehiago, gertatzen dira, igual, hemen falta dana ez dagolako oraindik burujabetza prozesu horren kudeaketan, Euskal Herritarroko egin duen kudeaketan, eta alderdi politikoak barne, ez du jarri gune bat irudikatzeko nola bizi nahi dugun. Eta ari gara kudeatzen egunerokoa, gu herritarroi dauzkagun tresnekin, ari gara gure borondatea saltzen, nahi dugu aurrera egin, nahi dugu kudeatu demokratikoki horraino altzen ari gara, eta gainera jarrera ja pausua zehatzak ematerako jarrera hori lantzen eta zabaltzen ari gara, baina prozesu honek behar du, gizarte zibil antolatu bat. Aurrekoan entzuten nien 50.000 bazkide dituztela, guk dauzkagu 52.000 pertsona zaretuta, gizakatea egin zenean, ez da kopuru txarra, baina bazkidetuta dauzkagu 1.400 da. Oraindik zenbat jende dago, zaretuta bai, nahi bai, baina pausoa, eman ez duena, aldarrikapenetik ekintzetara, ez? Problema berdinak ditugu komunikabidekin. Gu hitzaldi, gure eskudako taldeak, herri egiten ari den lan ikaragarria den bitarte zabaltzen dugu gure mezua eta gure jarrerak. Eta gu oraindik ez gara hasi, gure plangintzan badago, 2000 aurten hasiko gara bigarren udazkenean, baina guk oraingo fase honetan, 2016ko udara bitartean, nahi izan duguna herritarrak aldundu. Eta herritarrak alduntzea esaten dugunan jabetzea ze egin dezakegun guk gure kabuz. Orduan, ez diegu adibidez herri galdeketan, ez diegu eskatzen erakundeei laguntza, ez da argia lortzeko bez. Dana egiten du herritarrak dituen baliabidekin, eta jabetzen gara ze zaila den. Baina, sistema demokratiko batean badakigu ere erakunde publikoak guk zergez ordaintzen ditugu, eta gure ordezkariak direla, helduko dela momentu bat, egin beharko dela burujabetza prozesu batean, danok demokrazia gehiago nahi baldin badugu, jarri beharko ditugu danok ditugun tresnak. Eta fase horretan hasiko gara irailetik aurrera, guk herritar bezala. Eta dena den, eta ja positiboago izan da, ere alderdinik ikusten dut ere Euskal Herrian, Nafarrokoa oso importantea da, ari dira kudeatzen aniztasun hori, eta ondo. Iparraldean ikaragarria da, asko dugu ikasteko, nola dagoen antolatuta gizartea, nola dago gizarte kontseilu bat, eta bertan lantzen dituzten proposamenak, eta gero ordezkariek hartzen hautetsi kontseilu hori zenolako antolaketa gobernantza sistema oso interesgarri bat. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan, udal legearen aldeko adostasun hori ikusten ari gara, ezinezkoa zen ere politikare badatorrela, ikusiko dugu orain hauteskunde batzuk datoz, eta hauteskundeak izaten dira olako momentu arraroak, baina jabetu gaitezan 2016an orain urrian izango dira hauteskundeak, dirudienez, eta Gasteizko hauteskundeak amaitu eta gero ez dago berriro hauteskunderik 2019 urtera arte. Beraz, 2016, 2017, 2018, daukagu oso momentu berriro erabakitzeko aroan gaude, jabetu bargara danok, eta 3 urte hauetan lantzen duguna, euntzen duguna, adosten duguna, eta erabakitzen ikasten dugun maila hori, erabakitzeko kultura hori, kultura demokratiko hori josten dugun neurrian, gai izango gara 2019 urtean, katalanen pare, nik hor badauzkator zera batzuk, postura batzuk ipinita, baina nik ez dut ikusten beraien prozesu eta gurea hain urruti dagoenik. Esango dira, zela oso optimista zara. Baina nik ikusten ditut hainbat ezaugarri, haiek ere zaila izango dute, 2017, 2018an ibiliko dira beraien erabakia hartzeko pausua ematen duten unean, eta gu ere hortxe egon gaitezke. Ez dut esaten independentzia erabakiko duguna, izenik hori ez dakit. Hori adoste, Euskal Herrian adoste fasearen ondorio izango da. Baina erabakitzeko ariketa hori egiteko aukera, nik uste dut, edo aukerak behintzak baldintzak sortuta egon daitezke. Baina horretarako herritarrak aldundu behar dugu, eta jabetu behar gara ze momentu historiko bizi dugun. Eta nekatuta. Bukatu egin behar dugu baina heldu behar gara gauean nekatuta. Jabetuta bakoitzak egin ahal izan duena egin duela. Nire partetik, bai?
Mira, yo veo que estáis hablando... Bueno, nik ikusten dut, gizarte ongizateaz ari zaretela, oso gutxi aipatu duzu, ze zuek kutxaren giltza duzu, eta guk ez dugu kutxaren giltza. Baina badugu, hemen adineko jendea ikusten dut, kaja kutxa zentrala gizarte segurantza da, ez da, Espainian, Madrilen dago. Zuek Espainiar guztien pentsioen mende zaudete. Hau da, gizarte segurantzaren erreserba fondoa, 2011, 66 milioi zituena, une honetan, 30 milian dago. Hau da, erdia jandute 4 urtean. Hau da, erreserba fondoa etzen pentsio guztiak ordaintzeko, baina zen pentsioan iristen etzena ordaintzeko. Gaur egun duguna gabeziarekin, hau da, langileek eta enpresa buruak ordaintzen dituzten zergak ez dira iristen zerga osoan, ze Espainian egiten den banaketa horrek ezin dira ordaindu jubilatu guztien beharrak. Eta erreserba fondo bati sartu diote eskua, 2020ko egintzena, eta baby boomaren ondorioz, hau da, 50 hamarkadan jaio zinenak, bakoitzak 3-4 seme-alaba genituenean, hori aurre ikusten zen, ordainduko zela, edo hortikan 2020an espero zan erreserba horretan sartzea, baina langabezia krisia handi horrekin, orain ari dira jadanik erreserba fondo horretan eskua sartzen, eta lehen 66 milioi bat zeuden, gaur egun 30 milioi besterik ez dira gelditzen. Gero gainera, zuek duzue langabezia erdia, Espainiaren langabezia eta erdia. Guk Espainiaren bataz bestikotik bera gaude, baina zuek duzue Espainian, baina gure erdia duzue. Guk 19 gaude, 17-18 aldatu egiten da, baina zuek duzue langabeziaren erdia. Eta zuek duzuen lan gehikuntza horrekin kobratu zenezakete 10%, 20% gehiago gaur egun kobratzen duzuena. Kontutan hartu ze banaketa kutxa dagoen Espainian. Zuek duzue zergen giltza, baina ez erretiroen edo pentsioen giltza. Hori kontutan hartu behar duzue. Ze horrek ere badu ondorioa adineko pertsonengan, momentuetan areto honetan daudenak. Hau da, ez da bakarrik 20% gehiago kobratu dezakezuela, baizik eta bermatu ditzakezuela pentsio horiek denbora luzeagoan. Ze aurrekusi egiten da, erreserba fondo hori, funts hori, ez dela 2019tik aurrera, ez duela iraungo eta gero zer etorriko da. Gutxienez, gelituko gara, paga gabe, ze normalean erreserba funts horrekin ordaintzen direnak dira ezoiko pagak udakoa eta negukoa, gabonetakoa. Beraz, hori ere, Euskal Herritarrek konturatu behar dute, nik bai dut kutxaren giltza, baina ez erretiro sarien kutxako giltza. Guk gure ibilbide horri propioa behar dugu, ezaugarri diferenteak ditugulako, berezkoak, eta ikusi dugu, erabakitzeko eskubideak Euskal Herrian ditula 5 korapilo. Eta ez bagara gai, horiek askatzeko, buru jabetza prozesuan, orain arte bezala, trabatuta gongo garela. Zen dira, korapioak? Korapioa da, lehenengoa dira beldurrak. Zenbat beldur dagoen, kanpotik elikatuta, eta guk ere barrutik ditugunak, erabakitzeko eskuen inguruan. Eta ariketa egin zen konpartitzeko, eta askok esaten zuten, bertako egin zen batzorde bat, 27 pertsonako batzorde bat, ordezkatzen zuen Goierriko eskualde osoa, eta ikusten zuten, beldurra zeukatela hitz egiteko, azerretuko mentzirelako, hainbat eta hainbat. Eta horiek sozializatu behar dira. Bigarren korapiloa dira zalantzak. Jendeak lehenengo galdera izan zen, ze diferentzia dago soberania eta independentziaren artean? Eta hori 3. bilera ingo dugu edo. Jendeak ez dakiz diferentzia dago autogobernu, soberania, independentzia, federalismo, konfederal, ez daki. Orduan, nola erabakiko dugu ez badakigu? Erabakitzeko guneak non dauden, herritarrak ez daki. Herritarrak ez daki, zer erabakitzen da Europan, zer erabakitzen da Gasteizen, zer erabakitzen da Madrilen. Ez dakigu. Eta beti, ez baina guk zerrak ditugu, baina gero zer gauiek kudeatzeko zer eraginkortasun maila daukagu. Ezin badugu guk, eta orain ikusten ari da, zen horrekin eta ze problema dagoen, kanpora alde egiten ari dira, hemen ez daukagula gaitasunek energia estrategia eraginkor bat egiteko Euskal Herrirako. Guk ere arazo berdinak ditugu, baina nunbaiten azalaratu eta plazeatu behar da modu razional eta ordenatu batean, eta adosteko gaitasunakin. Beraz, beldurrak, zalantzak,
ez daukagu gaitasuna irudikatzeko. Eta Aitziber Blanco ibili da dinamizatzen taldea, eta berak esaten zuen. Ez bagara gai, ze aukerak ditugun, erabakitzeko eskubideak sortzen dizkigun aukerak irudikatzeko, ez gara gai izango, ditugun beldurrak eta ditugun zalantzak gainditzeko. Ze beldurrak eta zalantzak paralizatzen zaituzte. Orduan, ez badugu aukera hasteko pentsatzen, nola biziko ginateken guk pentsioak kudeatuko bagenitu, ze arazoak dauzkagun azpiegituran gurean lurraldetasunaren inguruan, nola biziko ginateken hobeto elkarrekin Nafarroak eta EAK gauzak asko elkarrekin ingo balitu, edo iparraldearekin gauzak hainbat gauza eta ikastoletan ikusten da, zenbat gauza elkarrekin egingo bagir, elkarrekiko elementu hori, eta geroia geratzen da beste 2 punto, erabakitzeko eskubide, 3 punto, erabakitzeko eskubidearen mamia, sujetoa, nola artikulatu sujetoa, demokrazia printzipioak erabil daiteke sujetoa Euskal Herriak non erabakiko duen determinatzeko, posiblea da, herritarrok izatea, hemen mugitu dira, hemen herri kontsultak lortuko bagenu esate baterako Euskal Herri osoan gure esku dago gaur egun Euskal Herri osoti daukagu zabalduta. Iparraldean 12 talde daude, Nafarro garaian 56 talde daude. Eta hor guztia gara 240. Orduan, lortzen baldin badugu, erabakitzeko eskubidea zabaltzea Euskal Herri osora, borondate demokratikoak esaltzen baldin badu, nola ez diola interesatzen herritar hori, nola ez dan bere agenda politikoan egon behar. Demokrazia erabili dezakegu sujeto ere egituratzeko. Sujetoa, edukia, zertaz galdetuko dugu. Guk oraindik Katalunian badakite galdetuko du independentziaz. Targi daukate, guk zertaz galdetuko dugu. Erakunde bat elkartzeko, erakunde komun bati buruz galdetuko diegu herritarrei, galdetuko dugu independentziaz, galdetuko dugu zertaz galdetuko dugu. Eta azkenik, ze kolore oki behar duen galdera horrek. Ze galdera gugu jarrin bilatzen genuena, eta herri kontsultan bilatzen ari gaena da, galdera parte hartze handiena lortzen duen galderak. Ez zaigu horren beste interesatzen bai edo ez. Bueno, hori etorriko da, beste fase bat izango da. Guri orain importatzen zaiguna da, jendeak parte hartzea, sujetoa. Erabakitzeko zuen aldeko mobilizazio bat izatea. Jendea aldeak hartzea, eta heltzea orain arte heldu ez garen tokira. Eta erakargarra egiteko galdera horretan, Arenys de Munsen bezala, sartu behar diogu kolorea galderari? Edo galdetu behar dugu independentzia edo buru jabetza soilik. Horrela, bukatu da horrela, baina eztabaida hori egin zen, eta esan zen, sartuko dugu sozialista izan behar duela, edo sozialdemokrata, edo soziala, estado sozial, sartu behar dugu ingurumenarekiko konpromiso bat egon behar duela, sartu behar dugu feminista izan behar duela, edo patriarkaria denalako, edo Europan egon behar duela, edo ez dela egon behar. Orduan, ariketa hori guzti egiteke daukagu. Bukatzeko ordu erdi daukagu, gutxi gora bera, nire partetik azkenengo galdera egingo dizuet, hola eskatuko dizuet modu oso motzean erantzuteko, eta hola gero zuei pasatzeko hitza. Lehen zelai, hauteskundeak aipatu dituzu, Espainiar Estatuko hauteskundeak berriz errepikatuko dira ekaina bukaeran, eta galdera litzateke Podemos efektua, sortu da panorama politikoan alderdi berri bat, behintzat, erabakitzeko eskubidearen alde dagoena. Berak oso okerrez banabil, irmoki esaten du ez duela Espainia zatitzerik nahi, baina behintzat galdera pausatzearen alde dago. Horrek baikorra da, baina beldurra ematen du, ordezkaritza potoloak lortuko lituzketelako bai Katalunian eta baita Euskal Herrian, ze sensazio provokatzen dizue horrek? Bueno, luze joko luke horren erantzuna, baina laburra esan da. Nik uste positiboa dela, oso positiboa da. Beldurrak sortzitula bai, baina beldurrak kudeatzen ikasi behar dugu. Orduan, nahi baduzu gero luzatu gaitezke azalpenean. Paco edo Jordi? Bueno, a ver, rápidamente. Azkar, nik asko baloratzen dut Podemosen urrats hori, hau da, bizitza espainola normalizatzeko, hau da, erabakitzeko eskubidea defenditzen duena, Podemosen aldetik, positiboki baloratzen dut. Eta nahi nuke ere
Alderdi Popularra, Ciudadanosek eta Alderdi Sozialistak ere gauza bera egitea. Beste eztabaida bada, ze sinesgarritasun duen, hau da, egunen batean, gobernura iristen bali magara, programaren parte hori zen puntutaraino ezarri ahal izango den. Eta hori izango litzateke gai luzeagoa. Eta beste kustio bat, guk uste dugu, baldintza objektiboak daudela, naiz eta Podemosek oso emaitza egokiak izan, inkesta batzuk esan duten bezala, zentzu batean, hau da, erabakitzeko eztabaidak era ibilbidea izango duen legaldi batean. Eta hor, nire iritzia oso negatiboa da. Nik ez dut ikusten gaur egun Espainiako estatu bat eta erakunde bat gaitasuna dutenik datozen urteetan, 3 urteetan, konsulta edo referendum lotesle bat egiteko Katalunian, esate baterako etorkizun politikoari buruz. Hau da, ez da oso posiblea. Baina oso posiblea ez bada ere, ez duguna astu behar. Hau da, desiragarria izan diteke. Eta sentipe bat, gure satisfakzio sentipena, hau da, formazio hori, izan diteke bigarrena, boto kopuren aldetik, eta horrek erabakitzeko eztabaida mahai gainean jarri du. Eta 3. ohar bat, hau da Katalunian, transizioan gertatu zen bezala, eta parte baten ere Euskal Herrian, baina uste dut Katalunian desberdina dela, gaur esango dizuedan kasuan, Podemos ez da artikulatzen ari, beste erkidego batzuetan bezala, hau da, Katalunian espazio bat dago adakolau lidergoa duen parte horretan, adakolaurena espazio politiko berezia lortu du, bakana lortu du. Podemosi dagokionez, beste autonomia erkidego batzuken konparatuz, hau da, Podemos Katalunian ez da marka bat beste autonomia erkidego batzuetan bezala. Podemos dago implikatuta espazio politiko batean, non Katalunian ez du kolau da lidergoa, baina kolau ez da Podemos, naiz eta askotan esan bai ez horrela dela ez. Podemos Katalunian, gaina esango nuke, pixu oso txikia duela konparatzen baldin bat dugu ezker alternatibo hori. Eta hori importantea da, ze esan behar dizuet, naiz eta distantziak egon, ni erabat sinetxetan nago, kolauren eginkizuna koltsuta horren inguruan, askoz ere sendoagoa dela, Pablo Iglesiasekin konparatuz. Eta horrek lasaitasuna ematen digu. Ez da nik esaten dudana, berak esan du. Berak esan du 2014ko azaroren 9an konsultak botatzea junta eta bai esan zuen, bai Katalunia estatua eta bai Katalunia independentea. Eta daukolak esan du, behin eta berriz, ados egongo litzatekela, datozen garaietan, legislatura honetan, konsulta berri bat egiteko, naiz eta horrek adierazi, nolabait alde bakartasun bat beharko lukela. Bueno, nik uste dut hori bakantasun bat dagoela alderdi sisteman, eta hori positiboa da. ¿Me oís, no? ¿Me oís bien? Yo completamente de acuerdo con Jordi. Erabat ados Jordirekin esan duen guztian, ni ados nago esan duen guztiarekin, eta bakarrik esan nahi dut zailtasun bat izan dugula Podemosekin, izan genezakela Podemosekin. Hau da, lehen esan dudan bezala, sumaten sektore jakin batean, independentzia atzera gelditzen da, aldaketa sentipen batengatik, hau da, pentsarazten diete aldatzeko modu bakarra, gizarte aldatzeko modu bakarra, etzaiena gustatzen dela independentzia katalanarekin bat egitea. Hau da, nire ingurunean ere gertatu da, taldetxo bat, behar bat ez oso importantea, baina Podemosen sartu da, edo izen eman du berriz ere pentsatu dutelako, bai badagoela aldaketa esperantza bat Espainian. Eta ni horrela bizi zen naiz urte askoan. Nik Espainia aldatuz bizi zen naiz, ni gazte nintzenean, alderdi klandestinoetan militatu da lehenbizi Franco botatzeko eta gero Espainian alde. Ni ez naiz independentista jaio, ni duela gutxi hasi naiz independentista izaten oantxe hasi naiz, egia esan. Beraz, niri ere gauza bera
gertatzeko aukera zegoen, baina Espainiak ez du aldaketarik. Eskerrik asko. Mila esker hiruei, ez dakit, zuek norbaitek galderarik edo baldin badu, mikrofonoa Beñatek pasako du, bai? Hemen. Bai, entzuten da. Bai, bueno, mikrofon hartzen dut pixkat hausteko, zerena normalean arrankatzea zaila izaten da. Bai, egia danik alde batetik askotan entzuten dugu Espainetik datorren diskurtzoa, beti dator diskurtzoa nolabait kamuflatua. Nik uste dut azken finean hor diskurtzo politiko horren atzean badagoela baita ere faktore ekonomiko oso garrantzitsuak Euskal Herriaz eta Kataluniaz ari gera, eta Espainian ekonomian daukan pisuarekin. Zene dut hor badaudela beste faktore eskutu batzuk ez direla mahai gainean jartzen. Eta era berean egia da Espainiako gobernuen aldetik diskursoaren ardatza ere buru jabetzatik beste leku batera dijoala. Esan nahi dut hor badagola manejo bat. Eta aprobetxatu ezateko pentsion kontuan aipatu dezuena Kataluniako beldurra emateko erraminta, bueno, omen mugan gaude eta jende askok Europatik obratzen du pentsioa, arazori gabe. Ni gehien bat joan, hori horrela planteatuta, gehien bat joan herritar bezala sortzen zaidan kezka, bai? Teori honetan, aipatu duzu, 80% buru jabetzaren aldekoa dala herri honetan, ez? Eta orduan lanean jarduten garen herritar xumeak bai ikusten dugu rutzune bat, eta da gure ordezkari politikoek horren aurrean eta herritarrek hain garbi inoraino jungabe ja badakiten zegoeran gaudenean nola jokatzen ari diren, ez? Zer nahi dut, hor bai dago diskurtzo bat nazionalista izan daitekena gehiengo nagusi badaukala momentu honetan, adibidez EAJ-ko, bueno, eusko... Alderdi jeltzaleko. Ez, alderdi jeltzaleko, autonomian, gure autonomian, esan nahi dut, autonomian nijoa, Nafarroan ere gertatzen ari dalako movimendu bat, bai, herritar bezala ulergaitza egiten zaigu, olako herritar movimendu bat, eskaera batekin nola erantzuten ari zaion. Hor utzuneak ikusten ditugu, hau da, hitzetik ekintzetara dijoana. Eta nik uste dut hori ere, badakit gai konplexua dela, zeren prozeso batean gaude, eta helburua jarri behar dugu nun da beste leku batean, eta guk argi daukagu indarra batuko ditugula, baina hor ere bai nolapait badago zerbait larria, inkoherentzi larri bat ulergaitza egiten zaiguna baita ere. Egia da, baina abiatzen garen egoeratik. Duela gizakatea egin genuenean, gure helburua zen 50.000 pertsona biltzea, eta 50.000 elkartu ginen. Eta 52.000 pertsona zaretu ziren. Inkoherentziak pilo bat daude gurean, gure baitan ere bai, eta gu ere ikasten ari gara, eta ni herri kontsultekin oso esteptika nintzen. Nik enuen sinisten, herri kontsultak izan zitezkenik, genituen ulertzen, ni jurista naz, eta gu jurista gara oso kartesianak, oso prozeduren aldekoak. Eta esaten bai, egingo du herri kontsulta bat, herri baten, eta parte hartze izango da, 1,2, Katalunian bezala, gero parte hartzen baldin badu hauteskundetan 1,56, erridikularen godugu, gainera guk euskaldunok erridikularen sentimentu handia daukagu. Eta Kataluniara joan nintzenean, han plataforma perleretza decidirrekon emakume batekin, eta berak pazientzia handiarekin asaldu zidan, zela oso horratuta zaude. Zabadell uste dut izan zuela, 1.000 pertsonako herri bat, bere ibilizan hor herri galdeketak antolatzen, Barakaldo moduko herri bat. Eta han, 1,2 aktibatu egin zuen herri galdeketak. 1,2 parte hartu zuten, eta zan zian zelai. 12.000 pertsona dauzkagula
urrengo urratsa egiteko prestu. Eta gure filosofiarekin, gure jarrerekin, gure kultura demokratikoarekin, gu lantzen ari garen horren guztiekin, gure inkoherentziekin, baina jabetuta inkoherentziak direla. Osa, ez gaude, ez ditugu pasatzen, bakigu hor daudela. Eta, bueno, aldogunean emango diegu konponbidea, ez? Baina jarrera aktibo horrekin, 10.000 pertsona urrengo urratsa emateko. Eta nik argudio horrek, bueno, ja Mario, ja esan nion egia da Mario, arrazio oso duzu, herrikontsultak Euskal Herrian tope da. Orduan, ari gara, eta izugarria da, ni tokatzen zaita, ziur nahi zuei ere tokatzen zaizuela herrietan, duela urte batzuk ezinezkoa zena, eta adibide ipiniko du barrika. Barrika da herri txiki bat, 1.400 pertsona osatutakoa, eta oraindik ere osoko bilkuretan, bi familia nagusien artean oihuka egiten dutela osoko bilkuretan. Osa ez dira osoko bilkura normalak. Eta nik esan dira, no, posible, 21. mendean oihuka egitea elkarri. Ez bazaudetea doz, bakitxo, duela aste bete, ingenuen lehen aldiz, behitu ninaz barrikakoa, bozera mailea, eta nire herrian gara 12 bazkide. Orda nire arrakasta ez da izan oso eraginkorra. Eta egin genuen lehenengo aurkezpena, gure esku dagorena, eta aretoan, egon zen 60 pertsona, lepo, beteta. Gainera, inoiz udaletxeak ordura arte, trabak ipintzen zigun lokal hori erabiltzeko, zen zuen ez, politika da, ezin da. Bere errestasun guztiekin. Nik gelditzen naz, oso optimista naz, nik gelditzen naz gauza honekin, eta hori beste guztia badaki, kolan, zerrendan, dauzkagu, baina jarre aktiboa daukagu. Eta beste adibide bat, eta ez dut izenik emango, ez diot konprometitu nahi. Baina beste herri bat, orain herri kontsulta egin behar duena. Eta bera Alderdi Jeltzaleko alkatea zen. Eta guk gauzak oso ondo egin nahi ditugunez, eta oso zorrotz, ez diegu erakunde publiko inolako laguntzarik eskatzen. Eta gauza komplikatzen dugu, sistema antolatuta dago elkarlanean ibiltzeko, lokala udaletxeana da, usten digu, eta diru publikoekin ordaindutako da guztia, ordan logikoa da herritarrak eskatzea, baina guk ez diogu eskatu nahi, ze badakigu gero beste arazo batzuk eduki ditugula, eta guk normaltasunez egin nahi dugu ariketa. Eta esan zidan, alkate horrek, eagotakoak, esan zidan, zelai, badakit, ari zaretela neurri guztiak hartzen ni babesteko. Bueno, eta nik espadute, nik parte hartu nahi baldin badut, eta nik nire borondatez tresna hauek ilogikoa da. Egiten ari garen guztia da ilogikoa, baina ilogiko horren barruan ari garen nabarmentzen ze kontradizioak dauden. Gainera, nik gero eta buelta gehiago hemen herri kontsultei, aurrekoan esaten nuen, azken boladan Donostiak egin nahi zuen herri kontsulta bat, ezin du. Orion, uste du, Orion ez, non zan beste herria, beste herri baten egin nahi zuten beste herri kontsulta bat, beste gai sozial baten ingurukoa, eta debekatu egin diete berriro. Ja ez da galdetzea edo ez galdetzea politikarien edo estatus politiko eta independentzia, ez herri honetan ezin da galdetu. Baina gero herritarrok guk geuk, gure tresna xume hoiekin herritar gisa, euskal herritar gisa, antolatu ditzako herri kontsultak, eta ezin digute zer esan. Ezin ditugu erakunde publikoen baliabideak erabili, erabiliko, gu gai gara eta gainera esaten badigute ezin dela, orduan bai lortuko dugula. Eta herri kontsultak egingo dira. Eta arrakastatxoak izango dira. Eta horrengo ulatua berriro indartsuago izango da. Baina hor dago klabe bakarra, eta gara gu geu. Eta hau transmititzen jakin behar dugu. Herritarrok sekulako indarra daukagu sistema demokratiko batean. Sistema frankista baten ez, sistema frankistan zapaldu, baina zorionez, egongo dira hain diktikak, baina ez gaude horretan, bereik ezin dituzte erabili, bereik muga batzu dituzte, eta guk eskubideak ditugu. Eta jabetu behar gara eskubide horietaz, eta alduntzeko gaitasun honekin zer lortu dezakegun. Abiatu prozesua, abiatu prozesua. Bultzatu alderdi politikoen arteko adostasunak, bultzatu, nik ez ditut hartuko nien nago erakundetan. Nik ez daukat ardura hori, baina ardura daukoenari gustatuko zaio behar ardura hori ondo betetzea. Eta herritarrok ari balgara azpitik, ni honekin, enazela hitzegin ez dakite 30 urtetan, eta orain, poteak hartzitu elkarrekin eta zu ezara gai, danok ordaintzen dizuegun ardura hori ondo betetzeko, hori pizkanaka prozesua.
desorientazio bat egotea badago. Ze egiten ari gara inoiz egin ez den zerbait. Hau da, independentzia bat lortu nahi dugu, urneen bitartez, hau da, gure inguruko konstituzio guztiak Europan, inork ez du autodeterminazio eskubidea kontuan hartzen. Autodeterminazio eskubidea kolonientzat zegoen aurreikusia, baina ez estatu demokratiko batzuentzat gaur bezala. Hau da, hain gauza zaila egiten ari gara, eta kontraesanean sartzen ari gara. Beraz, batzuetan konturatzen gara, iritsi garela, hormara eta atzera egin behar dugula beste bide bat hartzeko, labirintu ikaragarria da. Beraz, ez animatu lehenengoan, ze bestela galdu egingo zarete. Bai, Bai, entzuten zait? bai. Bai, bueno, hitzak endu dizkiazu, Nikolas. Esan nahi nuna zan, normalean ni nahi zain optimista, baina zure baikortasun eskutsatu nahi dut. Eta esan duzu hemendikan 2017an, esan zu, 2018an? 2018an, egon gara beraien pare. Beraien pare, eta nik oso zaila ikusten dut, baina egia da gauza bat gertatuko dala urrengo asteburuan, eta izango dira ere konsultak. Eta niko batzen naiz Areiz de Munten egon nintzenean, eta lehengo konsultak izan zirenean, eta haien onadak, olatuak etorri zirenean. Jendearen psikologia aldatu egiten da, bozka jartzen duenean. Bozka jartzen duenean, kontuatzen zea zure eskuetan dagoela. Eta horrek aldatu zuen Katalunian ere asko taipatu du. Horregatikan, zuk esaten zuen uste, hala izangoa, ze ikusiko dugu ekaina pasatzen denean, nola bestera batea gongo gean, hori alde batetikan. Bueno, eta igual hola utziko ez, badakit denbora zeren nahiko zea. Pentsioi buruz zerbait esan nahi nun, baina, bueno. Nik ere optimiste izan nahiko nuke, ia beti, baina ez naiz beti hala izan. Eta nik Kataluniako prozesua ezkor begiratzen nuen. Tokatu zait pixka bat hurbiletik bizitzea, ara joan izan naizenean, independentistak gutxi batzuk ziran, oso borrokalariak, eta mirespen handia zuten Euskal Herrian bizi genuen prozesuarekiko. Gero, eskatu zidaten joateko, begirale bezala Barcelona hirian galdeketa egintzen egunean. Eta joan nintzen, bezperan, eta hango jendearekin horrela hitz egiten, eta askok etzekiten galdeketa bazegoenik ere, urrengo egunean. Eta nik pentsatu nuen berriz ere, katalan hauek bai, ze uste dute, ze nondik handatoz. Eta urrengo egunean sorpresa hartu nuen. Benetan, mugimendu zabal bat ireki zen, benetan parte hartze, jai giro, ilusio handia piztu zen egun harretan. Eta handik hilabete batzutara joan nintzen, berak aipatu duen uztaileko manifestazio, lehenengo manifestazio handia harretara. Bezperatik joan nintzen baita ere, eta Barcelona inguruan, bandera espainolez josita zegoen selekzio espainolak mundiala jokatzen zuelako. Eta berriz pentsatu nuen, baina hauek, hainbeste bandera espainola zinguratuta, manifestazio independentista bat, zein dugu bihar. Eta hurrengo egunean, konbidatuen artean egon arren, ia 3 ordutan 150 metro bakarrik egin genituen aurrera. Barcelona kolapsatu egin zen egun horretan. Grazia pasealekoa kolapsatu egin zuten egun horretan. Beraz, nikoren begia pixka bat borobilak baldin baditut, da, joan naizen bakoitzean, zabaldu egiten zizkidatelako. Benetan, uste detelako herritarren iraultza bat eman dela, eta benetan gure esku dagoela hemen ere iraultza hori ematea. Hala eta guztiz ere, badut, ez dut beti optimista izan nahi, badut zalantza puntu bat. Tristura puntu batekin begiratzen dut, ulertzen dut, abiadura ezberdinak egon behar dutela guneen arabera eta horrela, baina herrialde katalanekiko erreferentzialtasuna hori galdu ote den eta mugatu ote den printzipateko lurraldera, eta hori bai ikusten dut pixka bat zerik. Eta gero beste aldetik ulertzen dut, herritarren gehiengoa jarri nahi baldin badugu erabakitzeko eskubide horren alde eta horrela mezu ekonomikoak garrantzia du. Baina beldurra sortzen dit. Katalanek askotan begiratzen gaituzte euskaldunoi enbidia puntu batekin foruak direla eta
haziendaren kudeaketa gurea omen den horrekin. Eta beldurra ematen dit, ez ote den diskuiduan, Espainiako estatuak, horrelako opari enbenenatu bat eman ezkero Kataluniako herritarrei da esan, bai, ados, Euskaldunek baldin badute haien haziendaren kudeaketaren ardura, zuek ere merezi duztue. Eta hori egingo balute ez ote zen desmontatuko horrelako mugimendu iraultza herritar hori. Eta horren inguruan zuen iritzia nahiko nuke. Gran pregunta. Galdera bikaina. Jo en tinc molts de dubte. Nik zalantza puntu bat daukat. Une honetan, uste dut, arrazoiak badaudela, pentsatzeko, zalantza arrazonagarri bat, baina gehiago izateko, nola bukatuko den prozesua Katalunian, zuk lehen esan duzu, Katalunia denbora askoan, Kataluniak izan du, independentismo sektoreak miretsi egiten zutenak Euskal Herrian gertatzen zena, eta horrek beti kontraesanak sortu ditu, arrazoi askorengatik, orain ez naiz sartuko. Baina kontuz, orain ez du kontrakoa gertatu behar, hau da Euskal Herritik mirespen bat egon daiteke Kataluniarekiko, eta ignoratu egin daitezke zenbat kontra esan dauden Katalunian ere bai, prozesu honen inguruan. Azaltzen dugunean, guk begibistan denez, termino errezekin azaltzen dugu, baina prozesua kontra esan asko ditu, eta horietako bat bizitzen ari gara gaur egun. Hau da kontra esan bat, eta kontziente izan behar dugu, oso garrantzitsua da hori. Beraz, herritarrek mugatu dute prozesua eta independentismoaren hazkuntza erritmoa Katalunian. Baina prozesuak bazekien arrakasta izateko une jakinen batean protagonismoa eman behar ziola alderdi politikei eta erakundei. Ze guk sinetxe egiten genuen, iraultza demokratiko bat zela sinesten genuen, eta hori 2014ko azaroan hasi zen, eta Kataluniako konsultan, erreferendumean, une horretan, esaten genuen bezala lehenago, indar akumulazio handiena gertatu zenean prozesuaren barruan, eta une horretan kontraesanak piztu ziren Espainiako estatuan, eta une horretan gu pasatu genien lekukoa alderdi politikoei. Eta hor hasi ziren kontraesan berriak barne mailan. Ze hegemonia, gizarte zibilaren hegemoniak utzi egin zuen egikaritzari eta alderdi politikoekin eta erakunde publikoekin partekatu zen, eta alderdi horiek mekanismoak sartu zituzten deskonfiantza mekanismoak elkarren artean eta interes partidistak prozesuan. Eta orduan gizarte zibila harrapatuta gelditu zen zailtasun askorekin. Eta horretan alderdi politikoek protagonismoa hartu zuten. Kontraesan handia da alde batetik, hau da garaipen handi hori, hau da alderdi majoritario bat izatea parlamentuan. Ezinbestekoa prozesua irabazteko. Baina hori azkenean izan zen tentsio iturri bat. Zailtasun bat izateko prozesua zuzentzeko orduan, eta hor gaude. Hau da, konbergentzia demokratikoa Eskar Republikanaren eta Kuperen arteko harreman konplexua da. Eta leialtasunak eta desleialtasunak ditu parean, aldi berean. Eta horrek zailtasunak eransten dizkio prozesuari. Eta batez ere ezin ulertua sortzen du herritarren artean. Ez baitute ulertzen nola egin den guztiaren ondaren, nola orain alderdiek beste gauza batzuk egiten dituzten eta ez duten egiten egin behar dutena. Eta puntu horretaz jabetu behar dugu. Hori da maikainan dagoen ezin ulertuetako bat. Eta begibistakoa da, bestalde batetik prozesua Katalunian gertatu dela Printzerrian, baina Pais Valentzian eta Balearretan mantendu egiten dute
kontraesan berezko batzuk, oso urruti daudenak heldutasun politiko honetatik, koherenteak baldin bagara printzipio demokratikoarekin, hau da, herritarren printzipioekin, uhartetan eta Pais Valentzianoan azkenean sartu egingo dira mugimenduan gehiengo balortzerakoan. Beraz, aldaketa politiko bat sortzen ari da, bi komunitateetan, Balearretan eta kontakizun berezi batekin, protagonista desberdin batekin, baina ari eroale berarekin, hau da, erabakitzeko eskubidea. Eta hemen bukatuko dut, nik uste dut hau dela gai nagusia, erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko gaitasuna eta horrek aldundu egiten du herritarra estatuaren aurrean. Eta erabakitzeko eskubidea egikaritzen denean, zuk esaten duzun bezala, botoa ematen denean, orduan duzu erabateko ustea, hau da, zerbait aldatu daitekela zure borondatearekin. Eta potenteena da erabakitzeko eskubidea. Hau da, hor estatuak ezingo du irabazi. Eta hori gertatuko da adimen markoa aldatzen denean, herritarrengan erreferente mental hori aldatzen denean. Eta hori da guk dugun arrakasta faktorea. Hori da gure zaldi irabazlea konfiantza ematen diguna eta bultzatu egiten gaituena lanera herri borondate horretan. Bai, kontraesan asko daude noski, baina gaitasuna baldin badugu mantentzeko referente errez hori, hau da, gu izango gara nahi duguna. Eta orduan, ez dago estaturiko 21. mendean hori eragotziko duenik. De què avançarem. Però bueno. Hau, da guri lasaitasuna emango diguna. Baina zuhur ibili Kataluniarekin. Katalunian orain ari gara argita garbi esaten, prozesuak Katalunian burutu egingo da urte terdi barru. Nik pentsatuko duzuen bezala, erabat sinetsita nago independentziak irabaziko duela eta egongo dela estatu berri bat. Baina hau da uste bat besterik ez da gauza segurua, ez da gauza ziurra. Hau da urte terdi barru posible da, alegin hau guztia ez burutzea estatu berri batekin. Hori gertatu daiteke demokrazian, baita ere izan daiteke Espainiako estatuak erakunde guztieak etan interbenitzea hori posible da, baina guk argi daukagu prozesu hau burutzen baldin bada independentzia lortu gabe, baina burutzen baldin bada erabaki irmo bat hartu, hau da, sakonera iritsi nahi dugula, alderdi politikoen asambleen aldetik eta erakundeen aldetik, nahiz eta independentzia ez lortu, urteen gutxi barru, indar nahikoa izango dugu berriz ere galdera planteatzeko. Orain, 4 urte hauen ondoren prozesuak bukatzen baldin bada, inkonparezentziaz, hau da, parte hartu duten eragileen inkonparezentzia gertatzen baldin bat, ikusten baldin bat dugu prozesu hori txikitzen doala, orduan asko 0 urte gehiago beharko dugu berriz ere planteatzeko. Beraz, sakon jokatu behar dugu azken tarte honetan. Alderdi asko daude azken minutuan irabazi direnak. Azken minutura arte oraindik ere partida bat irabazi dezakezu edo galdu. Guk jokatu egingo dugu estatu berri bat izateko, baina ulertu dezaket azkenean behar bada ez dugula lortuko. Baina jokatu behar dut sakon gure gaitasunekin jokatzen badugu eta ez badugu irabazten seguru nago denbora gutxi barru, urte gutxi barru berriz ere planteatu ahal izango dugula kuestioa. Espainiako estatuak emango digu edo ez Euskal Herriko bezalako sistema bat eta askotan eskatu dugu. Zergatik ez du Espainiak hori egin? Uste dut Espainiak irrazionala dela. Egin dezakela, noski, egin dezake. Ez da hain erreza. Behar bada kontzertu ekonomiko bat emango zaio Kataluniari. Katalunia 16% du barne produktu gordinean, Euskal Herria 4% uste du dale barne produktu gordinean, okerrez banago. Eta proportzioak hemen baldintzatu egiten dute ikaragarri egoera. Kataluniako pisu ekonomika aurrera, Espainiak ez du gaitasunik izan, ez eskuzabaltasunik izan egiteko. Eta
Ho dic obertament, sí. Honek independentziari indarra kendu diezaioke, bai, hori argi eta garbi aitortzen dut. Baina erreferendum bat ospatzeko aukera Espainian, ez da posible. Posible da Espainian errekonozimendu hau egitea, ze horretarako aldatu egin beharko litzateke konstituzioa eta prozesu politiko luze bat. Eta emaitza ez oso ziurrarekin, guk aurrera jarraitu behar dugu gure idearekin. Espainiak bera aukera galdu zuen 2012 urtean. Orduan, eman zezakeen bir definizio bat finantzazio ekonomikoaren sisteman, egin zezakeen eskaintza bat kontzertu batean. Horrek Tribunal Konstituzionalean amaituko zuen. Si arriba, evidentment, serà un element més de complexitat. Hau, berandu da. Orduan horrek ez luke konstituzioak aldatu behar, baizik eta Espainiar guztien mentalitatea aldatu beharko litzateke. Duela gutxi Galizian jakintxu talde bat bildu zen, esan ez Kataluniari emango baliote euskal kontzertua kendu egingo geniokela hezkuntza eta bere seme-alaben etorkizuna. Hace poco en Extremadura. Duela gutxi Extremaduran antzeko zerbait esan zen. Hau da, ez zuten elkartasuna jasotzen, orduan irakaskuntza eta osasuna Extremaduran pikutera joango zela. Beraz, 13% da barne produktu gordinean, hau da asko da. Orduan, nik ez dut uste hori egingo den. Nahiako dute guk alde egitea eta gero justifikatzea ezin izan dutela saiestu joan egin garelako. Gobernuak, egiten duen gobernuak, ez luke hauteskunderik irabaziko. Gainean dugu, mila esker hiruei luze jarraituko genuen, baina hola dira gauzak. Zuei ere mila esker etortzeagatik, eskertuko ditugu ere bi itzultzaileak horratzean daude eta lanean ibili dira sutsuki. Eta, ea hiruek esan duzue, urte garrantzitsuak datozela, epeengatik, behar bada 2020an elkar gintezke eta ea zer kontatzen diguzuen. Eskerrik asko.